komiki azokaren 8. edizioa poliki finkatzen ari den ekimen baten arrean gaude, eta nolabait nik esango nuke urteko azken hilabete hauetan getxon nolabait sormenaren aldeko apustu garbia jartzen dela mahai gainean, alde batetik komikaren munduan mugitzen den guztia azoka honetan bilduz, eta denok dakigu ze zan nahi duen komikia edo ze edukina daukan komikia, ezta? Azken batean, perfil transgresuare badauka, kolorearen aldeko, sormenaren aldeko genero bat dudarik gabe, eta gainera bakarrik ez daukagu bakarrik saloi, oinarrizko saloiai, bazik eta Santa Eugeniako Romoko enparrentza horretan, plaza horretan, badaukagu ere mangari dedikatuatako gune berezi edo espezial bat. Eta, alde horretatik animatzea jende guztia hurbiltzera Getxora, hemen metotik hurbil gaude, eta komikarien inguruan mugitzen den mundu honekin gurekin gozatzeko dudarik gabe.